bizitza. Trikitilari, trikitilari. Epelde eta Egurrola, baina hauek aitak dira. Arratzaldeon, trikiti entzule, arratzaldeon. Lekun etorri zara, Laixia Herriatira, eta gaurko honetan Laixia Herriatiko bigarren denboraldiko trikitilarin bigarren atalera. Eta hementxe, betiko moduen, hementxe metik aurrera topueko gaituzu moduen, Egoi Petite eta Ander Oñaitia, arratzaldeon Egoi. Arratzaldeon Gambo, egurre, sojoinue! Sojoinue, zelako ambientia bini egunen martxan gure trikiti xagotzagaz, lehenengo gure intrue, eta gero beste soinurei bat entzun da atzetik, txapelketako doinuek, presentazio eta guzti. Hori da, presentatu da bez ja, guk ez dugu guzetan esan bierre zebez, da gurera ekarri duz epeldetarrak. Epeldetarrak, familizak esan genuen ez, familizak pixkat ikutuko genduzela, eta gaurko hontan, hori toketen jake. Hori da, informazio pixkat gure emon, eta elegidu dugu, epelde familia trikitilarize, eta horrentzun da moduen, lehenengo pasakai haikien eizen da. Epelde zarra. Epelde zarra. Eta, semie jotea ben, nebarre bat dana jota bien panderue, zein soinue, ero loba be jota bien, da jongo gara, atalka jongo gara, astira. Atalka, zeleke familia guztize, izan dela trikiti munduen eta musika munduen, aktibo ibilidan jenti, ez? Hori da. Da gaur egun dabizenak, ez? Gaur egun behor martxan dabiz, ezeune di eurek. Baina, bueno, zuk esan duzu moduen, pausoz pauso, generazioz, hortxe jungo gara pizkat, danak aiketzen. Ointxe, ipiniko gu semien txapelketetan ibilite, da... Semien izena, danak jakin egun. Semien izena, a ber, hasiko gara espliketan aike, ez? Aike, venga, ba. Aike, esaten jako, epelde zarra, baina ez, deitze hotzien muno, muno baserriko esan, hone die askoitikuek, da martite ausokuek die honek. Eta hau, aike, san muno baserrikue, da deitzen hotzien nolan, baina, ze pasau zan, eskondu izan, da pasau zan epelde baserrire. Da norri, bere semie, pizka famau egin zan, da berari ezetzotzien, da aike zan Jose Mari Sola Luze, eta hau, epelde eta Egurrola, Egurrola presentaukot, Jose Sodupe. Da epelde, ezegun edekun, epelde da Larrañaga da hau zan, Tomas Sola Luze. Eta orduen, Tomaseri ditze hotzien epelde baserriko esan, orduen aike bebai, lan gelditu zan, epelde zarra. Epelde, azkenin dantzako, epelde orduen dana, Hori da. Orduen ez di epelde baserrikuek. Epelde baserriko aike esan. Aike esan, aike pasau zan, epelde baserrire. Zan, muno baserrikue. Da orduntxe, dana die epelde baserrikuek. Bitu, zelako ondo. Da ontxe pinikuz, euren txapelketako trikitixa bat. Venga ba, zuentzako, jakin izan nortzu dien. Ezin deton giak
Bueno, entzun dugu, epelera Iturbiden, bals eder bat. Kale jiri be bai, bizen bitartien. Hori da. Da, ja aiketu doguzenez, aike, da semi eoin, aiketzeko. Tomas, bera? Da, Tomas, hemen deko dugaz, a ber, Tomas. Apa! Arratzaldeon. Arratzaldeon, zelan zabiz? Ondo. Ondo, da, soinue, aldien beti edo ja aparkaute ja? Soinue aldin ez, aldin gutxi asko utzitan etxio.
Ja, lepu jode jodi dute. Urtik aurrea. Bueno, baina, sasoie galanta. Ba, oain inoz, azken eta afaltzeko zehatak inoz guten hau. Bai, baina, Gutxitan etxeo. baina ez dozu joten, zu gentzun bakarrik. Gutxi, ba, entzun, ba, bat zan jore emerziteat. Ez badu soinuari, Lehen bezala ez. da lehen egurrien geldituari zenbat orduko romerizak egiten zainu zen. Jo, azken aldea, lau ordu askotan. Lau ordu, ba, zer da lau. Egun guztiz jota fuego dan. Egun guztien lehen, ogutitxean gu, oin egun guztien ino jute alde, ba. Arraue dauen bitartien. Main eta lehen zein guztien hilteko batu. Jo, errez esaten da, lau ordu hor lepuen soinu hartut eta. Egin itxan, 13 egun segidan. 13 egun segidan joten? Bai, Me cago en. 10 reunien leku diferentetan. Hori zer da, turre? Guzin, amege aldea hojun, da guzti jutok lalu itxatortzako. Agolta, emerzidan, Jo, hori da, sasoie, forman egon bila horretako. Orduan bai sasoie. Jo, Hori bai, hori da egite. Da, Bai. kontaizkuzu pizkat, zelan hasi zinen soinue ikesten edo... Ni ikasten hasi nitxan, sortzu bat uste egit. Beno, nera anaiz haga zion lehenko. Da, gau ni atzetik, da, haure, segitu pasau enean, da, hariko txintzoan, pandero gotzen hazioan. Zugaz. Da, ni segi, da, alaxe. Da, ikesten aitegaz baina edo zure irera? Aite, nitxuan kaso egiten. Ez. Aite balai zertzekuen soinua, ota dotagoa. Da, dolo sostenekuek patazitxian, da, amazazpi urtegin binizkoneatik, Donostira junde. Zu joen zinen baina, ipintzen. Ba, ne bakarri, lagenean ea junde. Bestela, ezin jo bestela? Iek zentzon falta zulu eta. Gau haite zana berrota zartu urtu zezkan. Da, hane zanen zoan, zu gaur zuzuna, zu bilau. Da, haiz zuan sekula biletzen. Da, nik handik euskarrak. Nek eza, segitit joan bestela, alo ezela egon nintzian. Ja, zezu joten dozuz, ba, tono arraruetan da holan, ez? Solen... Ogona, ezin gogori? Ja, da holan joteko, ba, sostenido bier, bestela, ezin jo. Ba, sostenido gabetxiok. Elgeta zan apilizkoan horiek, Bai, eske ikesteko zu bakarrik ez, ikesi dozu, baina ontxe grabazinu edekogu ontxe dekogu danetatik. Da lehen, zelan konpotzen zinen? Ipetxako, lehen grabatzeko zuen ez, Horregatik. Oido zan berzteuen. Agenti entzun. Ukazteinen itzuan ez da radio baluan ba. Gau, nik hau amazazpi urten jurako azitua, radioguta. Baina grabatzeko zer ez, oidoz. Oidoz, baina non horrentzuten dozu nien gero etxera llega, hori zelan zan. Akordetik, be? Erremeien haitute, itxia haman behar. Ja, baina, hori da... Ezoan lan, errezaren, Horregatik- oitu txegortan, Hori da kapasidadi, memoria itzela. Bai, gazetan errezozitek hori. Ene igordun bezala bela hamango. Bai, ze... Oido, onanean igordun bai. Igerten da bai. Hortik. Ja, ze beste... Bai, esan. Gero nekaz piezak egiten asko jartzen ean. Piezak asko, diskoak hori pieza asko neguen itxanik. Osa que... Non hori entzun, da hori atara baino errezaue, ba norbenanak sortzi, ez da? Neu sortu. Ba, ez da erreza beti, Ja, batzutan kontu ez egin lortetxei, baina gero... Hori be kapasidadi galanta da, sorkuntza eta hori da, ekuze komplikau edan. Bai. Batzutan errez etortzozek, urru aldien. Bai, ze, etorrin bida, ama bergine bajatu bida, ez, batzuten. Bai, hori pixka bertzu bezala, Bertzotan, bai, zein bertzu zatu, torri bertzetitzek, bertzua. Egize da, bai. Soinu gine pixkat, eitu da hortarek hori, bai. Bai, oitun bida, bai. Eta gauzatxo bat, soinuek lehen sarrak eta tono diferentietan esan, da nonogaz gure bazainun jo, zelan egin zainuen zeuek? Nola esan deik? Soinuaz, beste bategaz gure bozu alkarregaz soinue jo, tono diferentietan badau, ezin jo.
ezin jo. Da zelan topetan zainu izan tono bardineko Bai. soinuek, edo... Tono berdion soinu, orduan gehiago joan, Bai. eske, danak soinu, altu zeura, do sostenido, re, Hori da. da dokuek eta simola, oso beste orduan. Baina bakotxak iguelukon tono bateko soinu, da alkarrega zelan jo. Ba, hori izan da egite, ez zuen gaur ere soinu hori orduan, bakotxe soinu bat. Horregaitik, ointxe jozuk, oin jongo nik eta gero bestiek. Ba, niko atzen hau boa eta askotan junto soinu botegin. Da, soinu abeliat, bagik, abeliat zanen, Da. gauza zenuan agelatzen, da, zemata lehez. Boa zale pasitzi jartu txizien. Da ezin jo, edo zer? Zer ekin zainun? Soinu abeliatsko, beste soinu egez, soinu bakarra gutxe nioan gu orduan, gu gazte gineni. Ja, baina orduen. Oin aldaro soinu pilazio. Oin balda izan daun. Bai, tono bakotxeko bat. Da sosteniduetan, danetan. Baina lehen ez, lehen soinu gutxiuan. Da, karu exien, edo... Eh? Karu exien, zeuentzako? Karu ege, soinu etzoan, Lortzeko... hemen donosti laginan egizien, gutxi egizien, soinu Ja. gutxi. Da lortzeko go italian hasi ziren, ordu bai soinu nahiko, Ja. handik hartzen hasi ziren. Ba, oso ondo. Da, zeukeko orduen, sarrak eta larrina soinuek aukiten zainu esan danak, eta ara joeten zinien, ez, arregletan da hori. Bai, paso ban ego, egun de hogei urte inguru egutzi. Ja. Zazema urtezken, nego asko zozkat eta. Da, Nera alin zaharra, Da, azkeneko galderie, erromerizetan zenbat urten josuzuk? Ni, 50, 60? bai, 15 urtein hasi nitxean da. Erremeietan, gau kampoa hiltzen, bai, da, iruta amasi zezkat eta. Ba, behitu, atara kontu. Iruta bazingotu. Atara kontuek, Jo, Oan nik, taktik, gune bestean eta. Baina oin asko txizuat, Da, badeko zu urtien olan erromerizan bat, edo? Iken dozule, ja... Urtien erromerizan bat sagraue zuretzako iken dozule? Edo ja bapes? Oai, bai, eiztarrezu. Eizterrazu nahi zu? Eiten einean, maginat, da, lepoko minietu zitean. Haimizte hor lan luzin da, zanitxoan ni utzi bertzata, onatotxeik. Jarrike, jo? Bai, baina alare, lauglunde bai zitean. Da, zantian, nego otzen behar, eta zor gezuen ezenin, betzuat, agizkotzen. Ezin, zine aliautxik hemen. Ja, edadien kontu edie, eta, bueno... ikusten bozu beste soinulari dauela da generazio aurrera duela, posa zeuntzako bai. Bai, baina gure aurreko goloseko nituan, Nik mordu gezautu nitzean da poli-poli danak hunditu hemen. Ja. Zahar zehau izo hemen. Bai, zeuen generazio azkenien, Bai. Urte asko deko zu ez da. Trezide, baina poli-poli, hemen aizkutene pila jundega. Bai, egize. Gara batean alkarren irutxe ginenak. Jo, zelako kuadri izango zinien. Asko irutxeango. Asko ikin zen zenbait zinien gutxi gora bera. Morroska, bai. Bakarrik asko ikin. Ibiltze zinak zingotuan, epelare, maltzeta, zaoleta, zendoia, asko zuan hemen. Soinoko lehola ibiltzanek kapoa. Ni, Laja? nahi gutu, laja bestia, onden haude. Harri emantzan pena harre. Baina da zalkarren hiluitzean da. Zio gomen? Urte askotan alkarregaz, joten. Gu asko. Da eskilan, harin aldan dugu, ni beno bostilet ez duan ailatzen. Lauter dio, hola guan zaharro. Da, landakandagaz, zenba bider jo zuzuk? Asko? Landakan behar ibilintzean, zenbat urtien da? Hori itxo kontatzei. Da, juergatik juergara, edo zelan egin zainuen? Juergatik juergara? Zeute, ibizela. Bai, ez da. Da, azkeneko gauzie, esaten dabe, ni galdetzen hosti be, bai, da, soinulariek eta ligauko zuela hostia. Ez da, kita zuen mutil zar, ez da?
Mutiltzak, hau ba, zen nahi ba. Ezin igurtzi ez ebe soinu airien, Ez ba. Lehenengo guk azkeinen errebide lekuan dan batea bukatzeuan. Orduan zoze, baina ikawa ziutuan, ordu irurek, hama balak zehautu zen, ta horrenetan jendia neskak eta zerbitzen hote joan, da gau jute joan horiek, ta horrenetan libratzen ziren. Da, gau horrenetan, errebide luzaimer. Zu distraitu duten joten, da gero neskak eskapu. Neskak, lehenengo bergitan zena da aldein, beste atzugin deguan, soinu imarri. Olago ziteinoak gu. Ze desgrazie, joe. Askotan ez alda hau, Buruko mingitxia, ez da? Behin iturbide esan itzoan, matximentan jotzen da, amarra jota azitzean da, zutleno ni inorez, da gero alua hendik, ikarriko jende pilak nuan, da zaten zan, oin behar dut zego hemendik. Orduan lan luzik egin inbexitituan. Ez zeuen musikarik ez zeuen, da? Ez zeuen musikarik, zeu zinen musikie? Hoxe. Hori zan egin, da guziltzen ezagez. Oso ondo, epelde, bueno. Ba orduen, ontsa toketan da pasiotxu eki, ez da? Bai, ontsa joperdiat. Eskerrik asko, bihotz-bihotzetik. Eskerrik asko, guri kasu ikiarren. Euri. Daia ikusten gari, nolako baten? Kosu bat jo behar, zer. Inbiko olako baskaitxo bate oso zer. Hoidek. Kasuek, aldezun ondona molda hori. Hori da, hau gure konture. Seguro zaio ederra urtetan dala. Hori zitek. Bueno, Tomas, besarkan handi bat. Euri, oso ondik zegi, bai. Bai, gero arte. Hau. Zerako plazerra Tomasen abotzen duti, beraz elkarrizketi zuzen ireina lixeti, Egoi bera bemozina binako hemen. Bai, politi izen da, ez da? Esan gainun, elkarrizketak ekarri gonduzela gurera, nik ondin hemen teknika asuntuetan eskabiz oso avanzau eta ezin izin do parte hartu urrintxu naute, baina politi izen da urrengun betorriko di, elkarrizketari zau. Ia guztetan jakien, entzulieri, da zobe beskatu zinkie, elkarrizketa gurogu ez dakin nogaz. Bueno, saietuko gara, bai. Kontaktuk eta badeko guz, eta hori, ekin gotzegu. Bai, politi izen da, bai. Tomas epelde handize. Besarkan handi bat. Hori da, gure idolo bat, laixi erretian gure artien egondana, baina aurre jarratxo biko gupe, Hori da. Da musika purua ipinimiko da, edo zer egoi? Venga, ipini musiki, egurre. Neikuen juber bata.
Eta entzun doguz, esan da, fandango da nine. Epelde eta Iturbiden fandago eta Ariñarine honek bizek, pareja moduen ibiliko ziren, urte pilo baten, da Euskal Herriko trikitiza jaial txapelketan, hainbat urtetan presentau ziren, da hau izen da 1980ko final aurrekuetan joa bien fandago da Ariñarine. Gauri da, ez lehen esan bierrekue da, uste eta jetu bierrekue, trikitizie garai horretan, 80. hamarkada horretan, txapelketik injerrasko dukela, ez? Gaur egun bertzuk eta dekozan moduen. Hori da, kriston da afizinu eguen, da... Afizinu ez, anoetako belodromu bete-beteta dauz imagen asko, ETV baten ikusi alizen irudi asko. Finala aurrekue aspeiti izan eitzen zan, da gero finala, anoetako belodromu egoten zala... Gentes lepo. Topera. Familia hausuek, jata bazkaizeketanak erun, dara leku hartu, eta niken jaialditzela armeta bien, Euskal Herriko txapelketie. Bertatik, bertan pasau di, ez? Euskal Herriko trikitilari famatu gehienak esango duk, ez? Gehienak edo danak, ez? Danak, bai. Ontxe barrizeken dute. Oin Euskal Herrizen egin da gaztien trikiti txapelketie, baina bestela ez da iken, ez? Bertan bera itxizan. Eikie, da gero gaztien aitzen zan bakarrik. Bueno, gaur egun martxan dago, ez? Ondino martxan dabiz. Bai, gaztiena bai. Kanteri hor da hilgo gor, esku soinu eskuen eta panderue bikoti hartu, te venga, egurrien. Herri diferentietan egiten da. Adibidez hemen gure albuen, Zaldibarren, Kriston oiturie da urtero egiten da, oindala urte pilo batetik. Andramari egunin zean urin bebai? Hori da, zean urin, da gero Gipuzkoa main bat herrikien bebai. Hori da, ez. Eta, bueno, Tomas egaz egun gara berrotzen, epeldegaz, eta epelde bera, ezagune txapelketetan eta kale jiretan da biltziaz gain, bueno, erromeri talde bat, oso ezagun izan talde bat, bauken, ez? De gente asko kesetuko dau, epelde da Larrañaga moduen, ez? Nikola nik esetu nahi esan mintzet, nire kasuen. Bai, sede oso politiek da kantu ezegunek aukingo dauz, bai. Gentiek, igual esetuko dauzen kantuek. Da hemen ipiniko gu, baten batzuk, aber? Bai, ipiniko martxania. Euren pieza ezagunenak edo guretzako behintzet, esan gure txidien kantabi. Txapelketan bakarri fandango Ariñarin, trikitiza porrosalda. Da, venga, ritmuek anbizetako. Venga. Uda berri garaia, ederra da guztiz, mendizelaiak jarriz, lore usai estiz. Tarteka gozatuaz, eurita eguzkiz, goizilutzetan berriz, txorien abestiz. Isilik egoteko zortuak ez gara, kantuz bizi nahi dugu txorien gixara. Herririk herri gabiz, plazati plazara, zu ere inguratu zalia bazara. Zale zirenek egia zioten, humorea etzala dendatik erosten. Kukua kantuz dabil, herri dena posten, txantxangorria utzita, bameli jazten. Isilik egoteko sortuak ez gara, kantuz bizi nahi dugu txorien gixara. Herririk herri gabiz, plazati plazara, zu ere inguratu zalia bazara. Bizitza hori ikusita, trikitilaitaz nago, pentsatzen hasita. Hastian 3-4 bat, kokitarazita, familiko giroa, non baiten utzita. Isilik egoteko sortuak ez gara, kantuz bizi nahi dugu txorien gixara. Herririk herri gabiz, plazati plazara, zu ere inguratu zalia bazara.
garen pare, maite gaituzte eta gaitzerdi alare. Lengo esaeretan gu ere bat gaude, ez dala zorionik sufrimentu gabe. Isilik egoteko sortuak ez gara, kantuz bizi nahi dugu txorien gixara. Herririk herri gabiz plazati plazara, zu ere inguratu zalia bazara. Urteko laua doa gizakian jarriz, urteko laua doa gizakian jarriz, 20 urtera arte zabiltzu da berriz, hemen jaitan festa hau da ona berriz. Orain aprobetxatu ez bai dator berriz. Hogeitik berrogeiko tarte hori beda, hogeitik berrogeiko tarte hori beda, udaran zabiltzala ohartzen altzera, eskondu edo eskongai zeuk egin aukera, dena polita baitan goxatzen bazera. Hasi da indarra bajatzen, eguzkia hasi da indarra bajatzen, berde ziran horriak kolorez ajatzen, usta honikan bada ez gera kejatzen, osan behar lehenago egina kontatzen. Iristen denean hiru hogeiko da, bat iristen denean hiru hogeiko da, goian ostarte gutxi neguko denbora, ziztada gerrirata erreuma bezora, bizipozikan badu ala ere gustora. Ez goi beldu negua etorri dalata, ez goi beldu negua etorri dalata, divertitzeko erak aukeran dirata, lanik ez eta festa hilero soldata, humorerik baduzu ez da ezer falta. Eta hemen txentzun duguz, Pelle eta Larrañaga,
Hainbat kantu ezagun dekiez honek bisek, bikote honek, baina, bueno, guk honek elegidu beguz, plazati plazara eta bizitzako aroak, zelako pieza dotore bi. Ederrak, dantzan eiteko eta. Bai, ganera ustot bizok alkarraz zein bata zein bestie, inoz pasakai edo erremeiz jamaten jodo guzela, ez? Ba, beti gixin guztai atzune, nipetza dut beti izin dela epelde. Bai, soinula izitan nire favoritu bera izango zen. Eta honek kantuek beti ekarri dozuzuk, da... Zuk atarata, da, venga, hau jo biu. Ekin. Ekin jota fuego. Nagarrote. Da, bueno, ba, Tomas ora luze alde batera itxike, ba, honek izango zien, ba, piloan nebarre ba izango zien. Eta, ba, bere moduen, ba, beste guztize beho izen da, be, soinue, hasi zien hasiera baten, da, gero, ba, panderora pasau zien, da, familia guztizek imaginetan dut, ba, panderu joko abela. Eta, adibidez, txapelketetan, parte hartu dabe, ba, Egurrola eta Epelde, hau da, ba, Epelde Luciano, bere anaizie, da, beste pareja bat, Iser da Epelde, hau Jose Luis beste anaixa bat, eta ontsi pineko guzenak, Epelarre eta Epelde. Ez dakigune da, no jota beren Epelarregaz, baina, bueno, horretako bat izango da, Luciano edo Jose Luis. Zeuentzako.
Entzun dugu, zontxe, trikitixi ez, parkatu fandango tarinarine, epelarre eta epelde. Hori da generazio ederra oneri pizkat agurtute, esan bigogu beste epelde generazioa begondala. Tomas agazio berba, bere lobak, bai jarraitu da soinu joten. Eta urrengo bikotie, txapelketan parte hartua bien, 1981an, eta Aitor Epelde eta Richard Cuevas. Ipiniko gu, eurena trikitiza de porrusalda bat. Trikitiza eta porrusaldi, Epeletarren azkenengo generazioak esan digu zen, eta zuentzako, mentxe. Gu dakigu zela, bai, ez dakigu gehiago duzen. Venga egurre! Autobideari buruz, ni ez bainago konforme, lortu nahi duten helburuz, autobideari buruz. Opa! Euskal Herriko altxorra, dago gure mendietan, da hori galtzen ustea, penagarri da benetan, dago gure mendietan. Gaur batzuek badaukate, ez dakizen bat birtute, hainbat urtetako lana, dena hondatu nahi dute, ez dakizen bat birtute. Hainbat auzo eta haran, baina ez da gertatuko, hori zeurekin leizaran, hainbat auzo eta haran. Hori da beti xutan dago lapikoa, bai oiene dago lapikoa, bertso salatu nahi dago popresikoa. Gertatuko atzan, petrolion lekuan ura egon bazan, bai oiene ura egon bazan, hainbat odol jario gertatuko atzan. Lurpean egon zela gerra
Izan betirako gorde baliz bertan, bai oiene gorde baliz bertan, lurpean egon zela gerra egunetan. Ibili kontue, akabatzera nua urrengo kantue, ai oiene urrengo kantue, despedidia data ibili kontue. Erra trikitixi eta porruzaldie entzunga jokin daguzenak. Bai, oso politiak die, bai. Eta, Aitor Epelde, anaiza bateukon, bueno, honek, nik esplikau biotena, hone badeki abizena Epelde. Epelde baserrikuek die bai, baina Epelde abizena dukie. Eta Aitor eta Inigo Epelde, naizak, alkarregaz bai ibilizien joten, gero aparte bai entzun dedek, Inigo panderista moduen bai txapelketan ibilizala, igual txapelketan bat bai ire bazite, baina eure bai alkarregaz ibili die joten, ointxe entzun dedek bai itxike deukiela, penie da. Pizkat alboratute. Bai, gustauko jakunde untzutie, baina bueno. Ipiniku euren kanta bat, azkeneko kantue, ja despediduteko, trikiti pieza berrien txapelketan, Euskadi Irratize kantolatze gaben, lehiaketa, eta eure presentaben fandango bat, egilea Aitor Furundarena, baina eure jotea bien. Eta horregaz, ire bazia bien, fandanguen arlue. Baina, azkeneko kanta entzun orduko, eskerrik asko eta agur bat emon bidar zueri entzule. Benetan placer bada, astero, ez? Hilero ekarriko un saio hau zueri eskaintzie, trikitizali egin zuzen be eskaintzie, trikitizie osotasunez eta bisitasunez bizidogunez, eta Laixia Irratia horretako dau, eta esan guruzu bebai, parte hartu gure bazue era batera edo bestera, eskarizima badeko zue, elkarrizketan batekarti gure bazue, dotan alakue, telefono zenbaki badeko gule hemen, egoi, eta zuk eskura udeko zu, eta esan alba duzku zu. 654-03 Zazpi bederatzi lau. Hori da, ointxe esan duzkun telefono zenbaki zen, WhatsApp bidez guaz kontaktuen jarri, edo bestela bakizu esare sozialetan, bai Instagram, Twitter, zein Facebooken, hortxe gauzela, eta nahi dozuena, edo zein eskari, edo zein sorion agurren bat, edo dana dalakue nahi baduzu emon, parte hartu eta batu eguaz gure sare sozialetan, eta hau izena aste honetako gure trikitilari, espero guzteu izena. Eta Epelderi besarkan handi bat. Besarka handi bateria Tomaseri parte hartziarren, eskerrik asko bilotzez. Ez da erreza olako egurera ekartira, baina egoiri esker, betxo zelako gauza lortu dugu zen. Trikitilari handi zen goiez, espero zueri guztau izena, eta hurrengor arte. Olhar